Aurtengo negua azken urtetako elurtxuena dabil izaten, eta hori gozagarri da askontzat, izan be gero eta geixo dia menditako elurra aprobetxau eta eskietxera urteten dianak. Jon Etxarri eta Mikel Etxeberria dira eskietzen hemen mendixan ibiltzen dianetako batzuk. Bueno, Jon, ez dakit noiztik, zer dela eta zizinein, zenbateko laguntaldia ibiltzen zain? Ba, bueno, ba, ne kasuan hasi berrixa nahizela esan gek, ez aurreko urtean hasi nintzen, erosinen ekipoa eta pitin bat hemen inguruan eta lagunekin. Ba, azkenian, nola, gure da inguruko 10 bat lagun gara, eta ba, oi, elkartu egiten gara berroa egiten dut hemen egualdixa duenean eskietzeko, eta ba, berroa egin, juntau, bi, iru, lau, eta aldan dana juntau. Eta hoi, ba, azkenean mendixak uste egin bezatzu, ba, neguan eskietia, ba, txoio, ba, mendixan eskietia, ba, raketekin behibilizekea, baina ni guztu, ba, ni asko, askoz gehiago divertitioz, ba, hoi, ba, igo oinaz, eta gero, ba, eskietien bajau alizatia, mutuntzu aukeria, ba, trabese luzia egiteko, harina raketekin baino, eta, bueno, ba, hola egiten gara hemen. Bueno, Mikel, da, ez dakit nundik ibilte zain hemen anantzasun gauz indikan, baina ez dakit hemen inguruko paraje honetan nundik ibilte zain. Ba, hemen txe, geixen bat oinati ingurutan, ba, Raloña inguruan tebiltzen ga, Raloña Botraitz inguruan, eta, bueno, harten zorionez, ba, tempora oso nahi bilizaten, edur asko inozku, eta, ba, garbe, bueltatxo bat inu, eta, baina, bueno, gero hemen edurra eta ez da benian, ba, zaiaketen garena da urtian zier, ba, Pirineotaz baten, eta, ba, aldun azte gukera egisenetan. Ba, Pirinutara edo hemen baldezkera nien izan, baina laguna joan izan dira, eta bueno, azkenean ba, bizitzia topo, ez? Hemen inguruko lekutera joan, eta ba, gure hobi honetaz ba, disfrutaien saiatu. Azkenean momentuan eragin du nola fan. Eduran kondizionan arabera, igual dixe asko influitzen dago, azkenean lainua dagoen ez dagoen. Eta, ba, bueno, ba, iru lau orduko buelta iso bat ola egin, eta lagun artean ba, goiz hon bat pasatuaz, ba, ola iso egiten gara. Mikel, komenta dago ez apur bat, baldintzaketan dago, baldintza, zenbait baldintza bete bidea jala apur bat ez baldintza daukixak ez dakit zeintzu dian, Jon, lurra daukixonez, igual dixe daukixonez. Bueno, idealena izaten da inbarrixa dagoenean, ez? Geixen disfrutateko edurro izaten da ona, baina bueno, hemen gauzen bitartean ezingak jau edo zein edurretan be, ba gaur adibidez umeltxu hau eurixa inoen atzo eta bueno, astuntxu egoten da, zaitxu eskietzeko gaizi dagoenean igual gogortxu egoten da, baina bueno, esan dut denboan ezingak jau hemen etxetik 10 minutua eskia bal izateko, hasi que edo zein dala eta edurran egoeria, ba, zeaketan gara igual bultatxoa dien da, aldana. Bueno, Mikel, hemen ikuste zauet, goitxi bera jantzita, ez da gira, saldu zeka apurtxo bat zein jane erabiltzen duzuen materiala kasu honetarako? Ba, hoxe, eskiparia, da, ez da pistekoan berdina, kasu honetan, ba, mota desberdinteko dauz, dia harineuak, hori bai, pistekoa baino harineua dia, eta gero, ba, jentiak azkenian egiten duena da, gure dakon helburuan araberako eskizek erosi ez, ba, kompetizio mundu egin jentiak harinagoak erosten dau, eta ba, gure mundu, gure moduan ba, egiten dena ba, hori, ba, trabezia ba, normaltxuak itxeko eta ba, bual, ba, pixu gehiago dakonak, eta azkenean ba, gero edur kondizio da ezberdinetan ba, flotabile edo segurtasun gehiago emunan dutzenak. Eta ikusten duzen moduan, ba, bueno, ba, eskizak neriak ba, behatzen dut da berta mar gramo inguruko dira, harin xamarrak, gero botaparia esan geke bai dakola jokua, pistako eskixak azkenean dira rigiduak eta ez dut fleksibilidadik emuten, eta kasu honetan ba, igoteko kaini eta solta egin duzu eta dakotzu joku hori hankiena, ba, azkenean hankia suelto bateko. Gero baita ontsi erakutziko zuet igote askuan garrantzitsua da eskixak ez labanketako ba, foka jartia. Eta hemen ikusten duzen moa, no, honek hau da fokia, eta hori ba, fokia jartzen da eskiaz pixan, eta ba, honek uletxu honek azkenean egiten duzkuna goriuzkoan laban egiten dago, baina gero behin eskixakin atzea egiten duzkoan, ba, hori frenaikin hauken duzku. Eta bueno, ba, behin tontorrea jautekoan, fokia kendu, motxilan edo txamarran gorde, eta bera abiaketan gara. Gero baita esan beharrako, ba, hori, segurtasun kontua eta trabezia munduan, ba, gure kasuan bentsat kontuan hartzen dula, eta ni bentsat zehaketan izena da, trabezia egiten ero, ba, kasko eraiten, ba, ero zein harri, arrama edo
golpe txar bat ba, eukite maldin bu, ba, erosein lesiño prebenitzeko. Eta gero erropa egitea okizion ez eta, ba, bueno, azkenean piztan egiko ginen antzera, ez? Ba, eskularru paria, gero barrutik ugal bai komeni da mendira eta gero zela ugal gora bigotezen, ba, erropa gehitxo eruatia eta ugal, ba, nik eruat nuen normalian termiko bat, gero bi jersi eruat ditut eta txamarra bat, egual gero hau otza asko indoen egunetan eta hola, ba, ugal plumifero bat hola, ba, komeni izaten da, ba, gero zer gauza pasau ezke edo, ba, por si acaso, hotz ikan mandi mau, ba, norbea ba, esketako. Segurtasun kontuak aipatu ditugu Mikelek, ez tegit ikusi ditugu bideo batzutan, pagadi hortan, hainbat pagaditan arbola hartien da biltze zaila, oste horre, ez tegit sustoik edo ikio zuen, azkenean segurtasuna hau importanti izaten dela olako kontutan? Bueno, sustoik, sustoik ez, ba, eroriko eta hola, ba, asko, sarri, ise eguneo, baina, bueno, azkenean durretan, ba, ez da, rixan jaustia moan, azkenean lurra biuntxo hau eta oin arte bintze sustoik ez du eukit, eta hola jarraitu dixen, espero. Iker Laskurain da eskibiten ibiltzen den bestetako bat, baina honen berezitasuna gabez ibiltzen dena, ez da Iker? Ez dakit kontua apurtxo bat, zela bizi duzu nahi, esatik gabez, eta... Bueno, azkenean, ba, ja hemen urte asko ez eskibiten, da, bueno, dakun azkenean lamotiatik, da, normal egin du lana, orduan, ka, relebo ez da bilena, ba, ibiltzen da, ez, okoiz ez hartzaldez, dago, ba, urteten gala utarditan, suerte zuera, instala oso behan du, eta, bueno, la utarditan egoten gara gora, eta, bueno, azkenean eskibiten gara garrapoten dozku, eta, bueno, gogarren duen frontala, eta, bueno, frontala ekin beba, bueno, ez te bajaba parea bine dut, eta etxe dut. Atzaldetan, o segun gehu aldixia gaurko moan, eta egualdixeko eurixia ba, egualditxarra torten ba, bueno, goizian. Lanea fan horretik, ba, goizian goiz jaiki, eta... Diferente izango da, ez? Egunez edo gabaz eskia, ez tekit ingurua aldatuko da, iluntasunean gutxi ikusikoa, ez tekit konta, oportxo bat, esperientzia. Bai, ba, hombre, ba, lehen esaten gebitzen, ez? Mendixe azkenean udatik negura asko aldaketan da, referentzia pila bat, azkenean zu gudan dagotzen referentzia arrixiak zuaitzak aldatukin da, total. Eta gero edurrakin, ba, azkenean egunetik abe-abe berdin aldaketan da. Orduan, ba, esaten duena, azkenean jentia, jo, bilurra mute txau, eta, bueno, gube respektu mute esko azkenean, ba, bueno, zehose pasau eskio, ba, gitzu, gero, ondoren, ba, gaba osoan nino restatorriko. Baina, bueno, azkenean azera tifateza den pana, ba, referentzia topaiten. Bez, ba, egunez, etzan fijaiten gauzetan gabaz fijau itxesa. Eta, bueno, azkenean urte pila bat hemen ibitia eskiten, ba, bueno, ja referentzia gartutako zu. Eta gaina gaur egungo teknologiakin, ba, mogiliakin GPS egiroten du, Horus Maps programa bat, ba, oinatiko mapa sartutak orduan, dakitzu erosei momentutan galdu inezkeo, ba, bueno, peketa oso mapiai, eta ba, akitzu, ba, ara fanbisa, oara, eta, ja, bueno, bai, tentu zau, bai, hilibidea gabaz, azkenean, ba, bueno, hori, nint bat hartzen mozu, ba, kao, gero atzetik ez dekorri nio. Eta Iker, ez dakit egunez, gabez, gura usert? Bueno, basan dakoa naixeu, egunez, azkenean, ba, bueno, tempoak iso bakotzu, lasaixeu zabit, eta, bueno, ez da, narrezkutxua. Bera gabak, bako, bere puntuak adibidez, jo, aizi ez da guenien Artzamburu puntan, bakarrik egotia. Eta, ba, hori ez, gazte izin guti guzti euskiz ez hartzen, hartzen daun kolorien mendidana, ba, naranja, gorrixia, tono, oso polilla hartzen da, borduan, egun osoa lanien india gero, egun ahola kaotiak, ez dago presio, eta oinatiko menditzen gainea, hasi que... Ah, igual esango nutu askotan gau, hasi guan. Oso, ondo, askerri askeka. Bala, zuri, bai. Vulgaridad, aunque solo sea un momento.
y sentir que no estamos muertos. No es placer, es necesidad, es viento, es lluvia, es fuego. Derramar todos mis secretos.